Urtero bezala, saiatu gara eskaintza zabal eta moderno bat egiten usabalen, beti aurrera kagoaz, ez, gara gelitu nahi, ez gelditu nahi. Eta horretarako saiatzen gara, bueno, pertsona guztientzat aproposak izan daitezken ikastarabak eskaintzen. Txiki-txiki natitik esita eta eldunetara iritsiz. Lehenengo, aipatu nahiko nuke e, ka estretxa, nahizta berriaz izan, ja dagoeneko demoraldi bat dago gurekin, Kai da, bueno, amaka artikulatu bada, eta horren bitartez e, beharra egokitzapen postura lan dugu. Eta oso efektiboa da, jendea oso gustora dago, eta animatzen zaituztegu probatzea, porque benetan bizkarreko kalteak eta e, ekiditzeko edo hobetzeko oso ariketa aproposa da. Hortengon ere, e, beste ikastaro berri, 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 bada, Desafit, desafit, ikastaroak kutsu berezi bat dauka. Desafiten nahi duguna da e, ikasleak bere rutinan egunero ordu erdiko ariketa bat e, sartzea. Hortaz gain, aurten oso, oso fuerte sartu den beste ikastaro bat da Janfit. Janfit ikusten duzen bezala ba, kam elastiko baten, o elastiko baten gainean egiten den ariketa da. Bestalde, aurten e, tatamian, eskainiko dugu, oain arte, kenpo bezala aritzen zena, aurten, bueno, pauso bat aurra eman dugu, eta aldaketa txiki bat eman diogu, eta kickboxina eskeni nahi dugu. Eta konbateko, konbateko saioak izango dira, beti, bueno, ikusten duzuenez, ba, beti protekzioekin, eta inonko mina hartzeko intentziorik gabe, baina bai, forman jartzeko modu oso polit bada, eta autodefensarako teknika batzuk ikasten dugun bitarten, ez? Ez dugu astu nahi, ez, da, ez, berria izan, ja urtarrietik hemen daukagu e, fisioterapia zentrua, bai, ainoaren eskuan, e, fisioterapia, zerbitzua e, martxan dakagu, baina, da, e, oain duguna ere da, e, abdominal hipopresiboen ikastaroa. Eta azkenez, bukatzeko, e, ekarri dugu baitare, bastante modan dagoen ikastaro edo zerbitzu bat eta da elektrostimulazioen bitarteko entrenamendua. Hortan hemen ere ikusten dutzen modun, txaleko batzuen bitartez e, lortzen da entrenamendu sakon bat, e, tonifikazioko entrenamendua noski, muskularra batez ere, baina 20 ogoi, 25 minututan e, lortu dezakegu ba aste osoan zehar gimnasioan egin entrenamendu mota bat, ez? Datorren astean ez ahaztu e, ate irekia ditugula eta saio doainiko saioa ditugula e, zuek ikastor guztiak probatzeko.